Eta gaur, astelena da, baina atxerik gabeko astelen horietakoa. Eta zuena? Astelena, azaroaren 20. ondorena, 21 da gaurkoa, euritsu dator Euskal Herriaren gehiengo zabalen hontan, baina 20-eren itzalpean. Batasuna fundamentalmente es clase trabajadora y capas populares. ETA-MITE es un grupo que ha hecho una vida intensa política. Es una forma de hacer política la que hace ETA. A nuestro pueblo para que se evite que esta escalada de sufrimiento, de muerte, de dolor acabe anegando a nuestra sociedad. Fuerte heldu diogu aste honi bai, hori Kataluniako TV3 telebista katetik berreskuratu duguna, YouTubeen duzuen nahi izan eskero, baina gehiagorik ere bai. Sorioneku edo Irulegiko eskuaren aurkikuntzak zeresan handia emango duela badiote Arantzaditik, ikerketa hasi besterik ez delako egin, baina izue polemikarik ez da falta. Euskal Herrian bizi gara, nola ez ba? Marka erregistratuak baten batek izango zuen buruan, egunotan bapatean Irulegiko eskua toki guztietan azaltzen ikusi dugulako, honezkero, pentsa, ardo marka ere erregistratu du baten batek, baina nork. Txundituta gaude. Ikusi ditagu nola erregistratu dute ardo marka bat. Zer? Registratu dituzte jateko gauzak. Registratu dituzte jantziak, katorrak, belarritakoak, lepokoak. Ez da erreza, Etekin ekonomikoien zati bat, behintzat, bueltatzea. Eta kitxo! Nola baita ere gure ondarea zaintzeko eta baita ere indusketa arkeologikoak bultzatzeko. Baina ez tarri sano gabiltza, da kantan aide gugo. Bai, harakatzen bagabiltza, Aintzinako Burniaroko telebista saio zenbaitzu. Gaur ez dugu amatino ikusteko aukerarik izango, baina aste honetan zehar bai. Baina badakizu horretarako kolpez-kolpe, antenatikat edota kolpez-kolpe talde osoa batuta asteazkenean eta asteburu gauetan izaten den tarte horretan aurkituko duzuela. Bien bitartean, Euskal Herriaren, Euskal zibilizazioaren arrastoei begira gabiltzan egunotan, aizue, aurrera begira ere, zer nolako garrantzia duen. Karlistadak ulertu dituzue inoiz
ariketa hori ere badugu egiteko, ezta? Baina bagoaz, pixkanaka, oraingo honetan Araba aldera, ze uste zenuten Nafarrak izan zirela Gaztelarren aurka aritu ziren bakarrak? Denak gara Nafarrak, ez, Arabarrak akaso? Tira, komikirik ere bada, goazen, Araba aldera, 1200. Gasteizko Oian Eder Euskararen Etxeak eta Gauekoak programak abiatutako batera kultur proiektuak elkarrekin deialdia irabazi zuen Gasteiz 1200 defentsa amaigabea eleberri grafikoaren proiektuak. Aritz Ibarra Agirrezabal ilustratzailea dago eleberri grafikoaren atzean. Gasteiztarrak urte eta erdia eman du bere lehenengo eleberri grafikoa dena marrazten. Ibarrak Fernando Sánchez Aranat historialaria eta Martin Txipia elkartearen laguntza izan du. Gure historiaren pasartea oso ez ezaguna da zoritxarrez gasteiztarren artean eta euskaldunen artean oro har, eta komikien helburua apur bat da egoera irautzea eta gertakizun hau gizartaratzea. Komikian Gasteizko setioa eta bere testu ingurua azaltzen dituzte. Hiriaren aurkako erasoaldia Alfonso Zortziak buru zuen, Gaztelako Erresumako gudarosteak burutu zuen. 1189-1200 urteen bitartean, Nafarroako Erresumaren mendebealdeko lurraldea konkistatzeko kanpainan, Antzo Zazpia Nafarroakoaren garaian. Gasteiztarrek zuarki defendatu zuten hiria, bertan gotortuz eta setio 8 edo 9 hilabetera luzatuz. Irakurlea defentsa ikaragarri honetan murgiltzea da asmoa. Gasteiztarren kapitulu garrantzitsua da hori beraz, baina goazen Gasteizaletik Iruñerrira izan ere, Nafarroaren historia berreskuratu bai. 40 urte? Foru hobekuntza horretatik baita ere, baina izue, eta gaur egungo Nafarroa, gaur egungo Euskal Herri horiek nolakoak ote dira? Nafarrauei, goazen uhartera. Kaixo! Gaur uharte ezagutuko dugu. Bazatozte? Goazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Hormairu diena, uharten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, uharten. Uharten, seguro! Uharteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda uharte baratzen gatik edo? Hombre, bai, uharte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, uharteko inauteriak. Goazen Bilbora, azararen 25. atarian, aste honetan, joan den astean bezalaxe, bai da. Bueno, badakizue Espainiar estatuan, Hego Euskal Herriari zuzenen eraginez, izugarrizko festa juridikoa badela, eta honezkero hainbat erasotzailearen zigorrak, espetxealdiak nolabait mugatzen ari direla zenbait epaile. Zenbait diogu guztiek ez dutelako bide berbera jorratu, Berdintasun ministroaren dimisio eskaerak izan dira azken egunotan, baina orain berriz susmopean hainbat epaile eskuinarekin lotura zuzena dutenak eta noski gizonezkoak direnak kasu askotan. Edo nola ere, azaran 25 honetan ardura hartzeko eskakizuna, gizonezkoei gainera, zergatik gizonezkoak direlako erabakimena edota bestelako estamentu nagusietan ardura dutenak. Guztiok dugulako zer egin eta zer ekarri.
Zoilik baietz da baietz legearen interpretazioak ireki du sexu erasoengatik espetxatutakoen zigorrak berrikusteko aukera eta zenbait epaiek zigorrak murriztu dituzte. Beste batzuek aldiz ez edonola ere, eztabaida irekida eta bi korronte dira nagusi. Batzuek diote legea erreformatu behar dela eta beste batzuek aldiz ez. Eta testuinguru horretan etorriko da azaroaren 25. Hau da, emakumeen gaineko indarkeria salatzeko eguna. 2020ko urtarriletik irailera arte, indarkeria matxistari lotutako delituak 14,6 hazi dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Alegia ertzainak indarkeria matxistarekin lotutako 4.511 delituren berri jaso zuen Eusko Jaurlaritzak jakitera. Eman duenez, Nafarroan bestalde urtarrila eta iraila bitartean egunero 5,2 salaketa jaso dira eta urteko bigarren hiruhilekoan delituak 11,7 hazi dira. Hala, azaroaren 25ean Euskal Herriko mugimendu feministak kaleak hartzeko deia egin du. Beldurra eta kontrolen aurrean justizia feminista lelopean. Katuta gaude. Urteak danamazkigu indarkeria horei guztiek aurre egiteko antolatzen eta borrokatzen. Badakigu hori dela bidea. Gure arteko sareak eraiki, elkar zaindu, borroka komunak martxan jarri, ardurak hartu, gizonak interpelatu eta sistema errotik aldatzeko bideak eraiki. Autodefentsa feminista da horretarako dugun tresna eraginkorrena, eta antolakuntza feministaz boteretuko gara. Gizonak aipatu ostean, gaurko egun honetan ezin dugu esan gabe utzi gizonei dagokizuen ardura hartzeko exigitzen dizuegula. Utzi erasotzaile izateari eta konplize izateari. Hartu egoerak eskatzen duen ardura eta erantzukizuna. Azaleko diskurtsoek ez dute balio praktikan ezer ez bada aldatzen. Beraz, emakume trans eta boierok dei egiten dugu azaroaren 25ean eta 26ean Euskal Herriko kaleak hartzera. Justizia feministaren aldeko aldarrekapena beraz, gaur Bilbon Euskal Herriko mugimendu feministak egin duena gizonezkoei interpelazio zuzena eginez. Heriotza baten berriro izan dugu eta urtetan zuzenean interpelatu du Argentinako justizia eta oro har mundu osoan zehar gertatutako desagertzen biktimen ahotsa izan da. Ebe de Bonafini, honezkero ezaguna, bere heriotza izan dugu albiste egunotan, burutik ez zuen zapi zuriak entzen. Argentinako erregimen fasistak desagerrarazitako bi semen ikurra zuen bere hitzak hartuta. Desde el primer día las madres lo calificamos a Macri con lo que sentíamos, con lo que pensábamos que era, y fuimos muy criticadas porque dijimos desde el primer día que Macri era nuestro enemigo, porque era enemigo del pueblo. Hicimos marcha de resistencia y caminábamos sin parar con ese afán de las madres las 24 horas, que no hay otra manera de calificar a estos grupos de asaltantes que vienen a querer llevarse la patria. Y la patria es nuestra. El amor a la revolución que tenemos las madres está intacto. Y hacer este acto aquí en la plaza, el primer día que todavía no había asumido, es un acto revolucionario. Y lo hicimos pensando en nuestros hijos, pero también pensando en ustedes y en los hijos de ustedes. Porque la pelea de las madres es para dejar a los hijos de ustedes un país mejor, como soñaron nuestros. Gauzak honela, zeinen ongi dijoan mundu hau, ezta? Tira, albiste honak ekartzen alde induko gara, baina izue ezin alde batera begira geratu da, gizu egunotan, COP27 klima aldaketari aurre nahian, nolabiteko adostasuna erdiesteko ariketa mundu mailako gailurra. Gizonez osatutako gailurra, beste behin ere. Klima aldaketaren borrokari dagokionez, anbizio eta zehaztasun handirik gabeko akordioarekin amaitu da COP27 goi-bilera Egipton. Adostu dute aldaketa klimatikoak gehien kaltetzen dituen herrialdeak laguntzeko funtsa sortzea, baina funtsa hori nork hornituko duen eta zenbateko balioa izango duen hori ez dute zehaztu. Akordioa beraz ez da nahikoa izan. Clearly, this will not be enough, but it is a much needed political signal to rebuild broken trust.
Europar Batasunak eta klimaren aldeko elkartek ere atsekabe azaldu dute aurrez adostutakoetan atzera egin delako eta gas isurketak murrizteko ez delako neurririk adostu. Aurrera pausorik ematekotan klima aldaketak garapen bidean diren herrialdei eragin dien kaltea ordaintzeko konpromiso hori hartu izana da, herrialde aberatsenek euren gain hartu izana. Mekanismoa garatzen hasteko talde eragiloa sortu dute, trantsizio komite izenekoa, 24 herrialdez osatua, eta urtebetez landuko ditu ekimen horren funtzionamenduari eta finantzaketari buruzko xehetasunak, 2023ko COP28an onartzeko. Testu inguru honetan Greenpeacek aurrera pausotza jo du garapen bidean dauden herrialdentzako funtsen sorrera hori. Ez dituztelako beharrezko mekanismoak, ez dutelako behar bezalako baleak bide ekonomikoak, ez? Era berean dira inpaktu okerrenak jasaten ari direnak, ez? Eta gero gainera agian erantzukizun gutxien dutenak, ez? Emisio aldetik eta gutxien sortzen dutena direlako, ez? Alde horretik eskatzen duguna da justo erantzule handienak, ez? Orain arte emisio gehien sortu dituztenak, mekanismoak jartzea, bai ekonomikoak, bai bertzen modu batetakoak, funtsak bideratzeko herrialde hauei adaptatzeko, mitigatzeko eta aukera izan dezaten. Dena den Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko zuzendariako hartarazi du planetak egoera larrian jarraitzen duela eta isuriak murrizteko konpromiso zehatzik ez dela jaso COP27 goi bileran. Ikusi beharko da beraz datorren urtean Dubain egingo den COP28ko goi bilera nola joango den. Baten batek esango du bai, eta Euskal Herrian euri asko ari duelako ez, euria berrezko dugulako bai. Nola ere, ez da, arraza umore azidoa ateratzea ondorioak berehalakoak eta larriak izango direlako. Momentu honetan aurreikuspena aintzat hartuta, Pasaian esate baterako nezkero zentimetro kopurua ere jakin badakigu, badia aldean urak zenbateraino egingo duen igoera horrek badakizue, udalerri askori ere egingo diela, eta hau adibide bat besterik ez da, Udan Erbeo. Klima larrialdearen ondorioak ere nabariak izaten ari dira Euskal Herrian esaterako izan ditugun lehorteak edota itsaso mailaren igoera. Testuinguru honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Pasaiako udalak azterketa bat egin dute Pasaiako badiaren etorkizunaren inguruan eta bertan aurre ikusten da ur maila 50 zentimetro eta 2 metro artean igo daitekeela. Mende honen bigarren erdialderako uholde arriskuak nabariak izan daitezkela aurre ikusi dute eta txarrenean portua bera ere urpean geldituko litzatekela. Testuinguru honetan gauzak horrela aurre ikusita neurriak hartu nahi dituzte eta proposamenak biltzeko lanean ari dira. 21. mendean aurrera egin ahala, klima aldaketaren ondorioek eragina izango dute itsasoaren batez besteko mailaren igoeran, eta horrek kalteak sortuko ditu inguruko herritarrengan. Ildo horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak Pasaiako udalaren eskutik klima larrialdiak bertan eragindako kalteberatasunari buruzko azterketaren berri eman du. Ebaluazio txosten horrek Pasaiako badian izan daitezken arrisku proiekzioak eta balizko eraginak biltzen ditu. Ondorioek adierazten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela Pasai Antxo, Herrera eta San Pedron eta Donibaneko zati batean. Halaber aurre ikuspenik txarrenen arabera portu ere urpean geratuko litzateke. Gipuzkoako itsasoaren eta kostaldearen behatokiaren fokus txostenak adierazten duenez, Bizkaiko golkoko itsasoaren batez besteko maila 1,7 eta 3,4 zentimetro hartan igotzen ari da hamarkada bakoitzeko 90ko hamarkadatik. Pasaiari dagokionez asmatu enpresak egindako txostenak aurre ikusten du 2100 urterako ur maila 50 zentimetro eta 2 metro hartan igoko dela. Ondorio horietara iristeko azterlanak hainbat faktore analizatu ditu. Uraren temperatura, olatuen aldaketa edo gizakiak ibai eta itsasertzeetan duen eragina. Aurrera begira izan dezakegun arazoaren aurren zein neurri hartu beharko litzateke. Horretarako lanean ari dira Gipuzkoako Aldundia eta Pasaiako udala. Proposamenetako bada horma perimetral bat eraikitzea, funtzio bikoitzarekin. Ura Pasai Antxonen sartzea eta Molino errekastoa bideratzea. Portuaren barneko eremua eta aldameneko herriak babesteko 10 kilometroko horma bat eraiki beharko litzateke, perimetroko babes dikeekin.
Neurri zuzentzaien artean ere aurre ikusten da badiara sartzeko eta irteteko itsasartean esklusa bat eraikitzeko aukera, portuaren barneko urmaila erregulatzeko. Ikusten duzu burua ustea ez dela gutxiagorako. Bien bitartean, Bizkaiko metalgintzari helduz, akordiorik ez, alaxe segitzen dugu, eta badirudi oraindik ere sindikatuen gehiengoa negoziaketa horretan etekin atera nahian baldin badabil ere, ez dagoela emaitzarik, gogora ekarriko dizuegu beste ematetan bezala zenolako garrantzia duen hitzarmen honek gainerako sektorean eta etxe askotako diru sarrera eta ekonomian oro har. Aiera Deurreta. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkak akordiorik gabe jarraitzen du. Astelenean berriro bilduko dira FEBEN patronala eta LAB, ELA Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak. Mugarri izan daiteke bilera hori izan ere, sindikatuek dedutako 5 eguneko grebaldia aurretik bilduko diren azkeneko aldia izango da eta grebaldi luzea dago jokoan. Patronalak aurreko bilerara ez zuen proposamen berririk eraman eta eutsi zion gehienez jota 4 urtarako 10% soldata igorari. Hala sindikatuen esanetan horrek ez du bermatzen sektoreko langileen eros ahalmena eta marra gorria da hori sindikatuentzat. Gainera sindikatuen esanetan patronaren esku dago negoziazioa desblokeatzea. Eta arrakoitzen berriz, golf zelai batean asteburuan protesta eta helburua besteak beste Ipar Euskal Herriko lurren erabilera espekulazio alde batetik eta halako ustiapen kaltegarriei helduaz bestetik. Klima larrialdiaren eta beroteen ondorioz lehorte latza izan da iragan udan Euskal Herrian ere bai. Iparraldean esaterako Pirinio Atlantikoetako prefeturak krisi egoera ezarri zuen Ipar Euskal Herriko 95 herritan, eta zenbait neurri bete behar izan zituzten herritarrek. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi murriztuak zituzten, eta guztiz debekatua zen ibilgailuen edota etxe aurrealdeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekuen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Bada zenbait herritar kexu dira eta salatu dute murriztapen gogor horiek laborariek pairatu zituztela bereziki, bero handiarekin batera ureztatzeko zailtasun handiak sortuz, asko uzta galdu zituztela. Egoera horretan baina Ipar Euskal Herriko golf zelaiek inolako arazori gabe eta biziki murriztapen ahulekin funtzionatzen jarraitu zutela adierazi dute. Horiek ala asteburuan arrangoitzen zenbait lagun elkartu dira golf zelaian baratze bat simbolikoki landatzeko asmoz. Gazteek planetaren eta klimaren alde duten konpromiso handia berretxina izan dute eta deitoratu bizi dugun larrialdi klimatikoan aberatsek eta gobernuek duten rola. Lurra, ura eta baliabide oro lantzen dituen arenak direla aldarrikatzeko baliatu dute ekimena. Krisi klimatikoaren aurrean instituzioei eskatu diete egiazko neurriak har ditzaten kalteak eteteko. Amaitu berri den COP27 goi bileraren bueltan azpimarratu dute herrialde aberatsei dagokiela sortu duten hondamendi klimatikoa onartu eta konpontzea. Ostera Euskal Herrian energiaren arloan ere burujabetzaren aldeko urratsak beharrezkotza jo dituzte energiaren banaketa justu eta eskuragarri bat behar dela adieraziz. Hiriburuko ikastolak negua berogailurik gabe hasi behar izatea deitoratu dute eta gazte guztiei deia luzatu diete ama lurraren alde borrokatzeko. Eguraldi ederra izan dute asteburuan ekimen hori egiteko, baina ikusten da umorerik ere zaila falta izan, eta deigarria den beste datu bat ekimena bera egiteko aukera izan dutela, Hego Euskal Herriaren eta Ipar Euskal Herriaren arteko beste ezberdintasun bat. Ez baduzu helburtu, hurrengo saioan garatuko dugu gehiago ideia hau. Edo nolare, azken minutuak dagoeneko aurran ditugula, ze uste zenuten bertsolari txapelketa nagusia zean izuela aipatuko, Alaia Martin, asteburuan bere izena izan da aipatuena noski, eta azken txampan honezkero denak buru belare. Beraz nere txiki polit, zuk behar banauzu behar, hartzazu lasai titia eta lasai egin negar,
ta nahi dugun erritmoan, askatuko dugu elkar. Ta nahi dugun erritmoan, askatuko dugu elkar. Gizo gainera Amaika telebistan zozketa egiten dugula astero, finala helduko zain, oraindik ere geratzen ditzaizkigu eta aurretik zenbait saio bukatzeko. Joseba Irazoki eta lagunak azken abestia bakarrik ez, klipa ere ikusgai duzue, eta gaur honekin esango dizugu agur, zehazki izen esango dizuet, ezta? Luka du izen abestiak eta baita bideoklipak ere, noski, esango diguzue, egoko duzuen, bihar, gehiago noski baietz. Eskerrik asko beste bain ere hemen izategatik. Antenatikat, kolpez kolpe. Erarte. Bigarren pisoan bizi naiz, zugandik hurbil bizi naiz. Uste dut ikusi nauzula, arazoak borroka ez galdetu, zer den ez galdetu, zer den ez galdetu, ez galdetu zer den. Baldarra naizelako, izan dela uste du, saiatzen naiz ozenki ez solasten, saiatzen naiz arroegi ez jokatzen, negarrekin arte bakar jotzen.